Aurten 2015ko ordenantzai behi da, 3 tasetan emateia aldaketa nabarmenenak. Lehenengoa terrazen tasan, terrazetako tasan urtetako tabernarien eskaria izan da Tolosak behintzat 2 eremu bereizi bartzitula, etzala berdina hemen Euskal Herri plazan edo Amarotzen terraza izatea. Orduan, aurten 2 eremutan bereizte du tasa hori. Mugimendu handiko gune horiei izoztu ite zaie tasa, iazko tasa bera ordainduko dute, eta pixkat kanpoalden gelditzaian gunetan 30%ko jaitsiera izango tasa honek. Bigarren aldaketa nagusia izango litzake establezimentuak irikitzeko baimenei dagokiona, aldatu beharreko neurria zala. Azken baten sustatu nahi badeu belaunaldi berriak jarduera ekonomiko horiekin jarraitzea, tokiko merkataritza hori sustatzea, planteatzeana da, balen eta jarduera ekonomiko berdina jarraitu ezkeo, edozein izan da ere eskualdaketako kideak 40%ko jaitsiera izatea establezimentuak irikitzeko baimenei dagokionean. Eta azkenik, azkenengo aldaketa nabarmena dator hondakinen tasan. Alde batetik bereizten dugu etxebizitzen tasa, 3 tasa ezberdin jarriko ia, sistemakoak, ogoikoa esango dugu, auzokonposta iteuenak eta autokonposta iteuenak. 20%ko jaitsiera izango gue auzokonposta iteuenak eta autokonposta iteuenak 20%. Gero aldaketa nagusiena sortzaile berezitan edo komertziotan emango litzake. Oain arte soilik 2 bereizketa itezian ohiko establezimentuak eta establezimentu bereziak. Orduan, bazauden zenbait sektore oso kastigatuta zaudela tasa honekin. Orduan, oain planteatzeana da sortzaile bereziei dagokionean tasa hau 2tan bereiztea. Zati finkoa eta zati aldakorra izango. Zati finkoai dagokionean, 3 talde nagusi dira sortzen duten hondakin motaren arabera. Orduan dauzkau, lehenengo taldeen ia hondakinik sortzez dutenak, demagun bulegoak, fisioterapia zentroak, mota horietakoak, gero, kartoi asko sortzen duten dendak, arropa dendak eta bar, eta 3. taldeen eukiko genituzke organiko asko sortzeuenak. Orduan, horiek eukiko dute bakoitzak, talde bakoitzak bere zati finko bat. Aipatu, talde guztitan, zati finko hori aurreko urtearekiko askoz ere merkeagoa izango ala. Eta gero, 2. zatia tasana izango zati aldakorra. Hoi, errefusa ateratzen duten maiztasunaren araberakoa izangoa. Orduan, bakoitzak erabaki dezake eta bere eskutan dago azkenen, pixkat tasa zenbatekoa izan eta aldatzea hori. Orduan, hor planteatuana da, zati aldakor hori, urtean 6 aldi arte ateratzen bali maute errefusa, etzaile ezer kobratuko. 18 aldi arte aterako balute, 72 euro gehiago izango liake, 40 aldi arte 156 euro gehiago, eta hortikan aurrea 312. Orduan, pixkat bakoitzak erabakiko luke. Errefusaren maiztasunaren arabera, ze tasa ordaindu nahi duen. Sortze zaien errefusa